Seguraren ezaugarrietara eta bere bizilagunen nahietara egokituko da atezateko bilketa. Datorren asteazkenean hasi eta urrengo asteetan bilerak egingo dituzte, herritarrek besteak beste zaborra usteko zintzilikarioak nahi dituzten ala ez, edo kuboak ala zorroak nahiago dituzten aukera dezaten. Ikori da pixka personalizazioa hortan, hortan datza ez, ba, figura hoiek nola egin eta ba, behar bada batzuk, jarriko dute, zutabea bat jarri ordez, bai, igual lurrean jartzeko aukera eukiko dute, edo beste batzuek e, izango dute Euskarri bat paretan. Bilketa ordutegia zehaztuko dute, baita egunak ere hori bai mankomunitatearen ahalmenen arabera. Segurak bi urte daramatza bosgarren edukiontziarekin sistema honi esker eguneko hogeita amasei birziklatzen du. Elburua ordea eguneko laro geira iristea da. Bai, azken finean, ba, bueno, e, lortzen dan hondakina askoz garbigoa izango da, eta, eta kalitate hobekoa, eta ondorioz, ba, emaitza hobeak. Hemen bezala, legorretan, zaldibian eta itxasondon ere, prozesu bera egin dute.